Bermeoko Euskal Herria Bilduren hautagaia alkaterako eta bueno, ba proposamena posik hartu dut, egiz ezan ohore bat da nire herriko ordezkari izatea eta jarraitzea bai, behera berien errespetu handiz de moten dauen lan bat da, ardura handiko lana dalako, eta ba bueno, ba itzaroten dutelako, ba espektatiba guztizek betetie eta horrek ba errespetu handiz eragiten dau. Lau urte dira ja konpromiso bat hartu genduna, ilusioz beterik hartu gendun konpromiso hori eta jarraitzeko prest gaoz betiko moduan, ba konpromisoagaz jarraitzeko, bai herriasegaz dakun konpromisoe, bai Euskal Herriasegaz dakun konpromisoe, proiektu batigaz daukagun konpromisoe eta guzti hau ba erantzukizunez, azkenien gure herrizen etorkizunera ikitzen ari gailako.